elkarteak elkartasun programen barruan herriak elkarlanean erakundearekin batera zenbait ekintza egin genituen abenduan. Aurten ere, merkatu txikia antolatu genuen, eta Olertzero eskean jasotako dirua biltzeko aukera izan genuen. Alde batetik, merkatu txikian berrerabil ziteken uztailuak saltzen, €1.000 lortu genituen. Honekin batera, herriak elkarlanen erakundeak beraien produktuen salduetan €6,21 lortu zituzten. Azkenik, guzti honi Olertzeroko eskean lortutako diruak gehitu behar dira. Iazko merkatu txikiak oso emaitza onak lortu genituen, eta aurten ere antzeko lortu ditugu. Jasotako dirua aurreko zenbait urtetan bezala, Haitiko beharra ikusirik bertarako jaso dugu. Haiti Ertameriketan dagoen lurralde txikia da. Karibear itsasoan zinguratuta Errepublika Dominikarekin batera irlanak osatzen dugu. Bere ekialdean Kuba eta Jamaika irlak daude kokatu. Haitin, azken urtetan erronka asko aurre egin behar izan diote. 2010ko lurrikara indartsu baten ondoren, herrialdeak berreskuratzeko lanean ari da. Hango umeek hezkuntza mugatua dute, eta beraien etxeak oso baldintza txarrak daude. Elektrizitaterik gabe. Munduko beste herrialde askoren atzera, bertako bizi baldintzak ez dira oso egoki. Eta Ameriketako lurralderik txiroena da. Aurten, diru hori Haitin dagoen Marbiar izeneko herrixka batean sortzen ari diren. Eskola politekniko bat eraikitzeko erabiliko da. Dagoeneko eskola eraikitzen hasita dago, eta bigarren fasearekin hasiko dira. Honetaz aparte, larrialditarako laguntza bat ere emango zaie elikagaiak erosteko. 400 familientzako laguntza gutxi gorabehera. Haitiko beharren aldeko ekintza ez da soilik dirua biltza, baizik eta gure komunitatearen elkartasuna eta laguntza adieraztea. Azkenik, prentsaurreko hau amaitzeko bertso bat kantatu gure elkartasunaren indarra eta ikasitako balioak ospatuko ditugu. Elkarrekin etorkizun hobea eraikitzen jarraitu dezagun. Mila esker guztioi. Eskola, berarkia